Bueno, Unai Iturrate naiz, Hiruki Donostialdean bizikletan taldeko txirrindularia. Ia egunero batean entrenatzen dugu eta azkenean entrenotan gure karreran zehar gure pelikulak ze egingo dugun, gure pelikulak montatzen ditugu. Gure artean bai, asko ezagutzen gara, orduan badakigu ze jokabide daukan bakoitzak eta nola reakzionatuko du bakoitzak karrerako momentu desberdinetan eta horrek gure artean hobeto ulertzea ekartze du eta horrela bai, taldeko batek karrera on bat egitea o bere helbururen bat betetzeak, azkenean entrenotan ikusi egiten dugu ze esfortzu egiten dugun, helburu horiek betetzeko eta taldekide batek bere helburua betetzea, denentzat bai poztasuna esan nahi du. Txikitatik batea gaude eta gure artean beti eta pikea, o pike esan egotea, baina beti poztea besteek lortze duten garaipenetaz eta beti gure, segun, karrera zein etortzen zaion hobeto, o segun zein dagoen situazio hobean, saiatzen gea, bata besteangan launtzen eta emaitza hobeak lortzen dena batea. Ni esan duzun bezala egon nintzen 2 urte eta erdi inguru edo, juveniletan. Eta gero, afizionatuan nintzen bitartean bai, entrenatzaile moduan ibili nintzen, alebin da infantilekin. Niretzako harrotasun balio bat izan da, ni ibili naizen ekipoan, eta nik jaso izan ditudan balioak nik ere, ondorengoei transmititzea. Me quedo con que nunca perdí esa cosa de entender el deporte como un juego, ¿no? A día de hoy lo sigo entendiendo así, al final es mi trabajo, pero me sigo divirtiendo mucho con ello. Para mí es algo que igual se está perdiendo ahora, el entender el ciclismo como algo divertido, como un juego que al final es lo que es. Pues yo creo, bueno, mi último año y también yo creo el resto de años, pero sobre todo me quedo con que pude disfrutar muchísimo del ciclismo, de entrenar, de correr, de los compañeros, de todo. Y sobre todo ese último año en juvenil de segundo, pues es verdad que nos lo pasamos muy, muy bien y pudimos disfrutar, pero también es un año que, bueno, yo siempre he tenido, pues, ese sueño de seguir adelante en el ciclismo muchos años y en el juvenil de segundo pues tienes que hacerlo bien para seguir adelante. Y yo lo que recuerdo de ese último año es que pude hacer las cosas bien, entrenar bien, tomármelo en serio y a la vez disfrutar muchísimo del equipo, del deporte y de todo. Por eso tengo un muy, muy buen recuerdo de ese año. Pues había que entrenar muchas horas y a veces sufrir o otros días mejores, peores, pero siempre no se hacía tan duro porque al final disfrutabas del deporte y del día a día. Buenas, José Lu. Opa, ¿Qué tal? ¿Qué tal? Bien, ondo, ondo. Nos volvemos a ver las caras después de mucho tiempo, ¿eh, Después de mucho tiempo, sí, sí. Ya te empezaba a echar de menos y todo. Hombre, la verdad es que se está a gusto con los chavales, luego estás enseñando algo que te gusta a ti, estás transmitiendo valores y fundamentalmente creando personas. Efectivamente, yo creo que es un lema que siempre has mantenido, ¿no? Sí, sí. Creando personas. Yo creo que siempre que veo a José Luis, el lema ese va un poco contigo. Eso es, eso es. Bueno, ni behintzat infantietan sartu nintzen eta txikitatik bai entrenatzaileak eta bai, bueno, gure kategoria gehiagokoak, erakusten ziguten, gure artean laguntzen, gure arteko, ego horiek, gure artean errespetatzen, eta hori aurrera joan ahala, bai entrenatzaileek eta, asko erakutsi dute, eta nik uste klubean dagoen, baloretako bat, nek balore nagusiena hori dela. Sekula nekatu naizen eta nekatuko naizen sensazio batekin, sensazioa daukat talde honekin. Eta, bueno, zer esanik ez, ba, ezagutu duten jendea, ez da, ba, bueno, gutako asko oraindik, ez dakit, lagun handi gea, eta gaur egun dauzkaten lagunik handienak ekipo honetatik sortu dira. Bueno, gure biak nahiz eta separatu, bakigu, ba, hemendik aurrera, ba, modu batera edo bestera, gure artean, ba, erlazioa eta mantenduko dugula, edo bizikletan o bizikletaz kanpo. Aupa bixaxuak!